Kaixo lagunok, Mutrikura gerturatu gara gaurkoan. Gipuzkoa mendebaldeko itsasertzean kokatzen da eta 5.308 biztanle ditu. Mendebaldera Berriatua eta Hondarrurekin egiten du muga, hego-ekialdera Markinarekin, ekialdera Deba du mugakide eta hegoaldera berriz Mendaro. Iparraldera begiratuz gero Kantauri itsasoak bustitzen du herria. 2010 urtetik aurrera Mutriku, Deba eta Zumaia herriek osatzen duten lurraldeari Euskal Kostaldeko Geoparkea deritzo eta 2015 geroztik UNESCOren munduko geoparkea. Orografia oso malkartsua du. Arno menditik itsasertzera erliebe handiarekin jaisten baita, 608 metrotik itsas mailaraino. Mutrikuko alde zaharrean hainbat jauregi eta dorretxe topa daitezke, baita merkatu plaza ere. 1960 urtean plazaren azpialdean eraikitakoa hain zuzen ere. Mutrikuko alde zaharreko kaleen ezaugarri berezinetako bat oso kale estu eta aldapatsuak direla da. Itsas tradizioa, arrantza eta nekazaritza nagusi izan ziren bertan. 8 landa auzo ditu gaur egun, eta industria eta zerbitzuak dira bertako ekonomiaren oinarri. Goazen azoka ezagutzera. Merkatu plaza egunero egoten da zabalik, baina baserritarren postuak ostiraletan egoten dira. Baina badira larunbat bereziak ere. Izan ere udaberritik udazkenera bitartean, hilabete bakoitzeko 2 larunbatetan plaza gainera ateratzen baitituzte baserritarren postuak. Merkatua barazki dendak, arraindegiak eta lora dendak osatzen dute. Herriko alkatearekin hitzordu egin dugu honen xehetasunak emateko. Goazen beraren gara. Bueno, Joseba, kontatu jazu, zer-nolako garrantzia ematen diozu Mutrikutik eta Mutrikuko udaletik merkatu plazari eta azokari? Merkatu plaza Mutrikun gune oso garrantzitsua izan da historikoki, urteetan atzera joan da, Mutrikuko herriarentzat. Eta esango nuke, herriko merkataritzaren erdigunea izan zala. Denboraren poderioz, gizartearen ohiturak, erosketa ohiturak aldatu inda gizartea. Eta horrek ekarri du merkatu plazaren gainbera ere bai. Garai batean, merkatu plaza bete-betea zegoen, arategiak, frutategiak, txarkuteriak, arrandegia, zegoen bete-betea, eta baserritarrak ere morroska bat jaisten zian, baserritatik euren produktuak herriari eskaintzeko. Eta herritarrek ohitura handia zeukaten beren eguneroko erosketak merkatuan egiteko. Plaza oso garrantzitsua zen. Urten poderioz hori aldatuz joan da, eta gaur egun tamalez esandakoa. Erosketa ohiturak eta aldatu dian horretan, merkatu plazak galdu egin du zeukan garrantzi hura, galdu egin du zeukan zentralidade hura, eta gaur egun herritarrak estatoz lehen beste, ezta, merkatu plazara. Azoka bat ere egiten dezue? Bai, merkatu plazak egunerokotasunean eskaintzen ditu, dakaune eskaintza egiten du merkatu plaza barruan, eta udalaren ekimenez eta produktoren ekimenez ere bai, noski elkarlan batean lortu zen hilean behin merkatu txikia deitzen dioguna, ateatzea plazara, eta hemen gauden tokian plaza honetan, eta beste toki batzuetan bai, batzuetan portura ere jaisten geha, baina kaleratea dugu salmenta hori, pixka bat produktoreak eta erosleak harreman estuagoan ipintzeko, bide berri bat sortzeko. Eta nahiko emaitza txukunak izan ditu eta jendea pozik dago ekimen horrekin. Beraz, balorazioetan oinarrituz, ekimen honi balorazio positiboa baikorra ematen diozue. Bai, egoten dira gora berak noski, baina oro har balorazioa alde guztietatikan positibo izaten da.
Aipatu diguzu, merkatu plazak ez da, lehen zuen itxura eta gaur egungoa ez dela berdina edo, aurrera begira, etorkizunera begira, zer erronka dituzue udalaren aldetik, ze ideia dituzue, merkatu plaza hau sustatzeko, indar berri hori emateko? Bai, urte asko dira udalaren kezka, udalean kezka dugula, merkatu plaza gainbera etorri dan horretan, berpisteko aleginak eta egin izan dira saioak, baina ez dugu etxi eta saioak egiten jarraitu nahi dugu, sinistuta gaudelako herritarrek herrian erostea eta garrantzitsua dela, eta herriko produktoreak egon daitezkenak, ez dira asko, baina daudenak eukitzea gune bat herritarrei beren produktuak eskaintzeko garrantzitsua dela. Eta guk udaletxetikan hori bultzatu nahi dugu. Aurten, zorionez, lortu dugu Espainiako Ministerioak emandako diru laguntza bat, €1.000.000 proiektu bati aurre egiteko, 180 eman digute, eta horre esperantza handiak ditugu, baina jakina. Guk nahi dugu tokia prestatu, baina gero toki hori jakina aktibatu inbarra, eta aktibatu udalak ez du ingo. Hor behar dira eragile batzuk, dendariak, merkatariak, ea lortzen dugun hor sortzea. Ez da izango lehen izan zen giro hura, baina behintzat berpiztu nahi dugu, eta aldi berean nahi dugu lortu ikusikoa lortzen dugun, ez? Aldi berean, bilagoaz merkatu plaza izatea jendearen topagune bat. Eta merkataritza mugimendua bakarri baino egoteko leku eta batak besteari laguntzeko asmotan, da esperantzak hortik ditu jarriak. Tere, kontatu jazu, ze produktu saltzen dituzu zuk azokan? Ni ez sortzen nahi, segun temporadako produktuekin, adibidez oin udazkenekuekin, gauda barxan azten nahi, bainian, letxugak, tomatiak, kalabazak, piperrak, patata, horrela da, kipulak ere bai, arrautzak ere ekartzen ditu, eta horrela, ekartzen dugu. Eta gero, segun sobre la marcha, temporadan zer dagoen. Hori itxen dugu, ekarri. Letxugak, kipulak, tixa, arrautzak. Zergatik saltzen dezuzuk azokan? Ni saltzen dut, betiko txura izin da gurean, nik amama esatu nuen, ama ontsi arte da, oin ama jontzai eta nahu etortzen nahi, hastigan ziar, eta horrela. Uste gutxi izaku, batzaku egitea, eta produktu hona bizkat atatzi ere bai, eta horrela ibitzen gara. Eta saltza ere bai? Saltza ere, por supuesto. Bize guztien ezautu dut etxien, ama ibiltzen zen, aiztak ibiltzen ziren, eta gero aiztak eta eskondu ziren nien, neu. Ez dakit, noiz ibiltzen zean zu azokan, mutrikuz gain beste azokan baten ibiltzote zean? Ez, momentu mutriko ibiltzen naiz. Mutriko etortzen naiz, merkagun antxe etortzen naiz, eta ametxe saltzen dut. Zegunetan ibiltzen zean? Ibiltzen nahi, aste artea, marketzen izango nuke, gero osteguna, gero horrela, segun berdura, eta ostirana beti. Ostirarien beti. Horrela, astiezie, berdura izala dagoen. Aste azkena, ostirala, oan momentuz, gitxidakat eta ostirala. Gero, etortzenean jende erua dagoenean, aste azkenean, dagoenean. Urte guzti hauetan, anekdotarik, bitxikeriarik gertatu altzaizu? Urte asko da, zemia txikisa zala, torri zen plaza eta regateatzen handrak. Por ejemplo, letxubia, egun pestan partez, pixka merkiu eman gozuta, eman inion. Ero semiak herritan nintzian, abertzaten behar non hori. Eta baina lehenoko txuri hori xezan, regate hau. Oain ez, gaurko nien ez da guineok. Eskautekoa pagatzen dut. Baina lehen zan, regate hau, eta pixka merkio hartzen bazen, hori xe. Kontatu jazu, zergatik erosten dezuzuk azokan? Zeitxik, azkena produktu kalidadekua topatzen dozulako, hurbiltasuna be, eta temporadako produktua. Hemen ez du topatzen zuk nahi dozuna. Hemen topatzen dozu, momentuan dagoena baserrian, eta ez hori Marruekosetik edo Perutik etorri dan produktu bat. Parekamen azokan bizi guztian ez autoreta azokia, amez agonean, goixo agonean azokia,
lanak, eta eta gaina produktua, basarriko produktua, gustatzen dugu. Eta diferentia da, askotan diferentia da, produktu berdina izan, dendan izan, omen izan ere, eta beti bizi guztiero itxure zelako. Zuzenia ematen diozu dirua, edo zeure garrantziak duaz zuzenian baserrira. Ez diz geratzen hortik erditxik. Badakizu nork eruten dauen dirua. Lana indauena, horrek irabazten dau dirua. Bueno, hanik etortzen naiz baixakoetan azoka, mengo freskotasunetxik dakitzelako zuzeneko produktua dela. Baserri txarra beurak landutakoa, eta letxugak, ardiesnia eta arrautzak eta hori moduko ikesto. Zer da azokatik gehien gustatzen zaizuna zuri? Tomatia zoragarria. Tomatia, eta, adibidez gaur piper morroiak topatu dut, eta laban sartzeko. Azkenian topatzen zu denboradako produktua, no? Udan, tomatia, neguan beste kalabazina bai, kalabaza, ez dakitz, baina hori da. Eta gero, hurbiltasuna jendiakin, azkenian etxekua gara danok, astero etortzen bazara, beti topatzen gara pertsona berdinak. Berriketan dioti ere bai. Hori garrantzitsua da, ez da? Hori garrantzitsua da, eta gauzazko, kontu bajaki. Beurakin dakasun hurbiltasuna esango neuke, eta dakizuna beura landutako produktua diala. Gero, niri azoka gustatzezat hori, harreman zuzena dalako. Azokan zer topatzen duzu beste tokitan aurkitu ezten daitekeena? Topatzen dozuna badakizu ona dela, eta inkluso dakizun nongo baserrikua da, handik pasatzen zara, igual domega baten, oinez, eta ikusten zu solua eta baratza ikusten dozu, eta hortik nik jaten dudana hortik dator, eta mazkeno da hori... Konfiantza hori ematen duzu, eta gertutasun hori ere baloratzen duzu. Eguneko gauzia, berduria egunekoa, eta arrozak, eta sasoiko gauzak. Lehen eskuko gauzak, dakizu zuzenean, jutezea merkatal handixeta, eta ipintzen dugu basarrikoa diala, baina, ez dakizu. O toldopekua dian, o estian zuzenekoak, eta hemen dakizu zuzenekoa diala. Eta freskotasuna dakazu da, beurakin eta hurbiltasuna. Lehen gauzak gitxio ezan plazan, oain gitxio etortzen dira, bazartxak gitxio da. Eta lehen hau beteta jotezan, bazartxak beteta jotezan, hau azoko hau da. Garaiak aldatu egin diga, ez da? Bai, asko. Ikusten dezuen moduan, gaurko azokan ere erosketak egin ditugu, eta orain sukaldera goaz. Goazen. Kaixo, Xabi. Bueno, kaixo. Mentxe ez duk eskatutako erosketak. Vale. Ea zer moduz egin ditudan. Venga, eskerrik asko. Zuri, agur. Bueno, kaixo, gaurkoan, egin behar du lehatz bat erreinatua. Orduan, horretarako daukagu lehatza, otarrainskak, eta hemen daukagu piper gorrie, ontxoak eta porrue, bale? Barazki horiek erabaliko dugu. Orduan, egingo duguna da, lehendabizi erreienua iteko, irabiatuko dugu, otarrainskak, barazkia lehendabizi golpe bat emango dugu uran, gero eskurritu ondo, eta otarrainskak pasatuko dugu turmisatik txuringo batekin, gordine, bale? Horrekin lortuko duguna da farsa bat da relleno bat, pate bat bezalakoa, egin da gero, bale? Hoi gogortu ingo da, bale? Eta piperrak eta hoi emango dio kolore gorritxu bat, bale? Orduan, hasteko, esandakoa, jarriko dugu hemen, gatza, bale? Eta oneri jarriko diogu. Separatu ingo dugu hau.
Vale. Eta honekin nahiko izango da, jarriko dugu hori, eta hau turmisati pasa, eta honekin masa bat ingo du, bale? Hau inda gero, begiratu nola geratzen dan, masa bat inda, irikiko dugu liburu bat bezala, bale? Hola. Hemen? Hola. Hau ere bai. Hola, bestek ere, eta hemen gazpipertu eta erreienua jarriko dugu egin da gero. Hemen daukegu ja lehatzak ja irekita, bale? Eta erreienua prest. Hemen ikusi nola geratu dan, dana masa da pate bat bezalakoa, barazkik jan hemen nastuta, bere kolore pixkat gorritxu eman dio, bale? Ordu, jarriko dugu hemen, eta hau geratuko da pate bat bezala, egin da gero. Moztekon, oso ondo, hau, hola, bale? Hau ere, hola. Hortxe, bale? Orduan, hemen, pixkat, piper hautsa, bale? Hola, gatza, eta jarriko dugu oliba olioa pixkatola, bat, holaxe, bale? Eta hola pixkatola, eta labea, bale? 10 minutu, 7-10 minutu, 200 gradutara. Eta gero bukatuko dugu platera, saltxa berde batekin, almejakin. Bueno, ikusten dezuen bezala, hemen dauzkedia enplatatzeko, 3 jarriko dugu hemen, bandeja hontan, eta gero platera hontan jarriko dugu bat. Hemen daukegu ja, lehatzak labetik ateata, ikusi nola geratzen den hau, gogortuta, gero moztekon, pate bat bezalakoa geratzen den, eta hemen dauzkegu almeja batzuk saltza berden, hoi guarnizio bezala egin dugu momentu baten, bale? Orduan, egingo duguna da, hauek, hau igual dana politena, jarriko du bat itxeko, hor, hau, holatxe, hor, hau xiola, bale, hau ere hola, bale, eta ingo duguna da, hau nola geratu da kolore horrekin, lendabizi, jarriko dugu, almejak, hortxe, bale, bi, hemen, beste bi, hortxe, eta holaxe, bale, eta egingo duna da hauek hola gainetik, bale? Holaxe, eta hemen jarriko du saltxa beran, bale? Lehatza gainen, almejak, oso ondo, bale? Hau, bukatzekon, nahi gustatzen bezala, errefrito pixkatola, taka, hortxe, honei bai, hortxe, hola, oliba olioa, merke dauta eta gazta hain behar dugu. Perregiekin berritu pixkat, platera, kolore ematen diota, eta prest, hor da guzti, lehatza, erreinuekin.
Ikusi duzuenez, gure azokek 0 kilometroko produktuak eta kalitate handikoak eskaintzen dizkigute. Hauen bitartez, plater aberatsak, errazak eta azkarrak sukaldatu ditzakegu. Anima zaitezte gure merkatuetan erostera eta ondoren sukaldatzera. Horrela, gure ohiturak eta tradizioak mantentzen jarraituko dugu. Eutsi horri, datorren saiora arte.